Aste nagusiaren sukaldaritza txapelketak Bilboko konpartzeko programazio plater dertsunetariko da zalantzaren gabe. Makiaren kofradia eta Bizkaiko hainbat sukaldari ospetsuri batera aste nagusiko sukaldaritza txapelketa gure jai ereduaren berezitasunaren islabari kardiana bihurtu izan dugu urten poderioz. Parte hartzea honetan itzela lortu izan dugu eta egun batzuetan kolapso ere ikutu dugularik. Honek, bereziki posten gaitu hori izan delako 78tik buruan izan dugun erronka. Aste nagusia jaierrikoia eta parte hartzeri izatea. Eta urtero lortu egiten dugu guztion artean. Iaz, urrats berri bat eman genuen. Jai eredu herrikoia, Euskal Herrira edo Bilboko aste nagusira datozen pertsoni hurbildu. Eta bide batez gastronomikoan jada zabaldutako slow food idoan sartu. Horten, urrats hau umen esparrura zabalduko dugu, esan bezala. Hiru egunetan, mentzako sukaldaritza tailerra izango dugu. Eta guzti guztiak, Arrain Fish Festivalen barruan izango dira. Hauek izango dira, Euskal Txiki Masterreko platerrak. Astelenean, gula eta otarrezken entzala da. Astazkenean, pintxoak egingo dituzte Ibarrako piparrak. Antxoa eta euskola belarrotxekin. Eta ostiralean, kokotxak kasola. Gure herriko sukaldaritza eta eslufutu filosofia etorkizuneko sukaldarien eskuetan jarriko ditu. Gogoratu filosofia honenpean eta kalean munduan egiten den lehiaketa bakarra izango dela. Ez dago horrelako horik beste inon. Arraina kalean eta lagunetan zehar sukaldatzen den beste lekurik ez dago. Beraz, hauze bidon gure eredua Euskal Herritik eta Estatutik haratago ezagutarazteko aukera paregabea izango da. Eta honekin batera, urteroko gastronomikoaren planarekin aurrera jarretzen dugu ere bai. Arrotxo pila eta bustana. Eta gainera, arrotxo pilen inguruko sorpresa bat izango dugu datorren astean publiko egongo dugu. Eta goratu ere bai, urtero bezala Eusko Labeleko produktu biren dastaketa izango dugula arenalean. Lehen domeka eta bigarrena zapatuan. Atletikeko peinen...